gara seigarren mailako bigarren taldea. Raúl García, Nade Iruarrizaga eta nire Maitane Kantera gara. Eroski kontsumerezko aldizkari bat hartu dugu. Horriak pasa eta pasa berriago operatu dugu. Aurrekin bidaiatzeko eskuliburua deitzen da. Aurrekin bidaiatzeko eskuliburua. Garraio kolektiboetan edo pribatuetan gauzak ongi antolatzea eta planifikatzea ezinbestekoa da. Aurrekin bidaiatzeko eskubidea ere daukate. Aurrekin bidaiatzeko ahalegin gehiago eta gehiago daude. Baina horrek ez du esan nahi arauak zorrotz bete behar ditugula. Baina arau bat bete behar dugu eta arau hori da aurrek behar dutela joaten dira. Bi urte beherako haurtxoek txartela meagoa da. Komeni da haurtxoak amaren eta aitaren eskuetan eramatea. Bidaia luzea da gauez egitea komenia da haurtxoak ezartzeko. Komeni da ahoan txupete bat eramatea eta haur nagusiak badira txikatu egin behar dute gauza bat ez aspertzeko. Europako Batasunetako mutil batzuk eta neska batzuek lana eramatea komeni esan dute. Beste edozein herrialdetara joateko. Beste edozein herrialdetara joaten bazara, haurtxoek eraman beharko dute beti pasaportea. Eta orain aroa esango dizuet beste batarsuna bat. Trena oso garraibidea eta erosoa da. 4 urte baino gutxiagoa ez dute txartelarik hartu behar. Aukera ona izaten da eserlekurik handiena hartzen du autobusa konpainia batzuk besoetan eraman behar dira haurrari. 12 urte beherakoentzat beherapena izaten dira. Haurrak eramateko emango dugu haurrentzat eskainatzen dituzten abantailak eta deskontuak eskuratzeko. Prestatu jolasak. Haurrek ere komeni da jolasak eramatea. Haurrentzako janaria eta eratzea. Ur asko eraman behar dugu ze haurrek ur asko edaten dute eta. Komeni da 2 litroko botila bat eramatea. Eta janaria ere komeni da ze ogia, gazta, fruta eta gaztak eta gaietak esaten dute oso garrantzitsua da eramateko. Berri hau amaitzea dago. Espero dugu
Raul García, Nara Ibarrizaga, eta ni neu Maitane Kantera gara. Eta esaten dugu agur barrez barre egiteko.